Bueno, poster hau egitea oso interesgarri izan da, oso lan polita izan da ere, eta batez ere ezagutu ahal izateko emozioak, nola kokatzen diren gure gorputzean, edo nola sentitzen ditugun gure gorputzeko leku ezberdinetan, ez dakit, posten garenean, haserretzen garenean, triste gaudenean, edo beldurra sentitzen dugunean, ez? Erabili dudan teknika da, nik erabiltzen dudan betikoa, hau da, arkatza, gero tinta, eskaneatu eta gero bai kolorea digitala. Agian nire zailtasunik handiena izan da, ez dakit hor neska honen gorputzean agertzen diren egoera horiek ongi kokatzea bai eta bereiztea batez ere ez, leku ezberdinetan. Baina, esan dudan bezala, oso lan polita izan dela uste dut eta aldi berean ikasi dut pixka bat gehiago, gure gorputzaz, bai? Beraz, oso pozik emaitzarekin.